Bueno, valorazioa oso sona egiten dut, ez? Bi probatan parte hartu nun, batean Espainiako errekorra ingen nun, eta, bueno, oso gustora, ez? Azkenean aspaldiko errekor bat zen, ez? Atenasen 2008an eindako errekor bat, eta, bueno, orduan nian nintzen, orain ni berri zon naiz, eta, bueno, satisfakzio handia ematen dit, ez? 8 urte pasata, marka hori hautsi gabe egotea eta berriz ustea, satisfakzio hori ematen dizu. Eta gero, gero bakarkako proban, baita ere oso gustora, zeren ne marka hautsi nun, gaina nahiko ondo, ez? Uste nun, igual segundo batean edo pitan jetxi nezakela, eta, azkenan 3 segundo inguru izan zian. Eta, horrekin oso gustora, ezin jobeto. Oain arte, beti eki dugu ez, pixkat, duda, o bintzat aukazu, zera hori, ez, sailkatzeko, eta ja, lan horiek eginak daude, eta geratzen dan bakarra da, olimpiadatara ondo iristea, ez, eta horretan, zentratuta egon barria, ordura arte, 4 hilabete dauzkagu, plangintza jarraitzeko, ointxe deskantxo bat egiteko, berriz lanean hasteko, dana pauso egiteko, eta horrekin, lasaitasun horrekin, ez, alde batetik, bete beharrak egin ditugu oinartekoak, eta olimpiada arte beste batzu dauzkagu, eta horietan zentratuko gara topera. Urtez urte, maila hilotzen nahi da, eta, batez azkeneko urte hauetan, ingelesa maila izugarri izan da, ez? Australianok pixkatxo bat atzetik egon ziren, baina, azkeneko 2 urte hauetan berriz ere asko betu dute, eta, beraien arteko gerra hori dago, ez? Eta gu gerra hortatik, oraindik oso urrun gaude, urte txar batzuk euki genitun, Atenas pasa ondoren, eta baina, pentsatze dut hain nahiko bideonean gaudela, hobekuntza nabarmen bat euki dugu, eta, nahiz eta, aurreko 2 horien tarteko gerra hortetik, urrun nibili, 3. postuetatik, hain urrun ez gaude, 5. postuan sailkatzen gaigia azkeneko kompetizio importanteetan, eta, hortxe gaude, ez, denbora gutxira, eta pentsatzet gauzak ondo egiten jarraitzen baldin dugu, eta, suerte pixka batekin, bintzat B final horretan sartzea, horretan pentsatu dezakegula. Printzipioz hori, ez, nire 3. olimpiadak izango dira, asmoa hauetan egotea da, lehen da bizi, eta gero ikusiko dugu, ez, nire gustatuko litzaidake jarraitzea, gorputzak aguantatzen duen bitartean hemen jarraitzea, eta gustatuko litzaidake gero Rio de Janeirora behiratzea, ez? Gustatuko litzaidake araño iristea, pentsatzete, edade aldetik eta badagoela egitea, horretik beste batzuk egon dira, eta, ejemplo asko gaude, ez? Baina, importantea nik ondo aurkitzen naizela, hendikan, kuerda daukat, ez? Eta orduan gogu daukat jarraitzeko, eta hain lehen da bizi pauso jungo geha, lehen da bizi Londres dago, eta Londres pasatzakoan da ikusiko dugu, ez? Baina, printzipioz niretzako orain ilusioen da olimpiada hauek egitea, batez ere azkeneko urte hauetan oso geski pasatu dut, problema asko ditut, ez naletik, ez? Selezionatzaileekin eta kanpoan utzi naute, ia nire kirol bizitzakin bukatu dute, baina, buru gogorra izan naiz, saiatu naiz, eta, lortu dut berriz ere hor sartzea, eta demostratu diot jende askori, eta batez ere neure buruari, daukala indarra eta gogoatak hemen egoteko arendikan, da, espero dut arendikan urte askotan egotia. Adibidez, Pekinen izen nagusina izan zen Chris Hoy, ez? Txirrindelari ingelesa da, abiadurako txirrindelaria, oso famatua, ez? Sir tituloa doka,
Eta, bueno, jo baita ere, australianok oso ekipo ona daukate, ez? Batez ere oso gaztiak dira danak, eta, bueno, naiz eta gaztiak izan, danak dauzkate, munduko txapelketa asko gainean, ez? Eta, bueno, ezade Jack Botbridge, munduko errekorra dauka jazarpenean, eta gero nesketan Ana Meares, jende asko, ez? Oso importantea eta asko ibiltzen dana, baita ere bai pistan, bai errepidean, azkenean kompatibilizatu ditute askok, baina, izen handiak daude eta horiek normalean han Londresen berriz aurrean ongo dira.